Liburuko 20. orrialdeko 4. ariketa. Ariketa honetan simplifikatu egingo dugu hurrengo erroak. Eta nola simplifikatuko dugu? Berreketa bezala. Hau da, bihurtuko dugu erroa berreketa bat. Eta hor ikusiko dugu errotzailea simplifikatu izango dugula eta berriro erroa bihurtuko dugu. Hasten gara lehenengoarekin. Ia. 12 erro x ber 9. Hau, berreketa bezala izango zen, x ber 9. Errotzailea zatiki bat da, simplifikatu daikeguna. Izango litzateke, zati 3 egiten badugu, 3 laurden. Hau, berriro ere erroa bihurtzen badugu, edo erroketa bihurtzen badugu, izango zen, 4 erro x ber 3. Gauza bera egin daikegu, berreketa bezala berreketara pasatu barik. Bai, zelan, ikusten dugu, edo konturatzen gara, zelan berretzailea eta errotzailea azkenean osatzen da bela zatiki bat. Beraz, simplifikatzen badugu 9 bihurtzen badugu 3 laurden, hortze daukagu jarraian erroa. Hurrengoa. Berreketa bihurtzen badugu, 5 erro iber 10 izango litzateke iber 10 bosten. Gogoratu errotzailea beti bihurtzen dela izendatzailea. Beraz, 10 bosten izango zen 2, iber 2. Berretzailea hau ez da zatikizko balioa, zenbaki arrunta da, beraz, hau ezin dugu bihurtu erro bat. Badago, iber 2. Hurrengoa. Hau izango litzateke 64 ber 1 9. Egingo duguna izango da faktorizatu 64. Eta 64 da 2 ber 6. Ber 1 9. Beraz, biderkatzen baduguz berreketak, biderkatzen baduguz berretzaileak, hau dalako berreketaren berreketa, izango zen 2 ber 6 9. Orain, simplifikatzen dugu, izango zen 2 ber 2 eta berriro ere erroa bihurtzen dugu. Izendatzailea errotzailera pasatzen da, 3 erro, 2 ber 2, edo gure baduzue, 3 erro, 4. Hurrengoa. 12 erro x ber 8. Hau izango zen, x ber 8 12. Simplifikatzen badugu, zati 4 eginez, izango zen 2 eren, eta hau berriro ere erroa bihurtuz, izango zen 3 erro x ber 2. Egin daikegu jarraian berreketa bihurtu barik. 8 12 edo 2 eren. Hurrengoa. Hau printzipioz izango zen 8 ber 1 6, baina 8 faktorizatu daikegu. Da 2 ber 3 ber 1 6, izango da 2 ber 3 6. Orain simplifikatzen dugu izendatzailea, 1 2, eta azkenik simplifikatu dugunez, erroa bihurtzen dugu. Izendatzailea errotzailera. 2 erro 2 ber 1. Hau ez dugu horrela idazten, errotzailea 2 denean, ez dugu idazten, errokarratu bat da, eta berretzailea 1 denean, ez da. Beraz, erro 2, edo errokarratu 2. Hurrengoa. Ikusi duzue aurreko ariketa, orain egin dugun ariketa honetan, zelan 8 faktorizatzen dugun. Pausu hau eman aldugu aurretik bebai, eta behar bada batzuentzako igual errezago iruditzen jatzue. Orduan, kasu honetan egingo dugu, faktorizatuko dugu 81. Beraz, 81 da 3 ber 4, ez da? 8 erro, 3 ber 4. Orain, erroa bihurtzen dugu, 3 ber 4 8, hurrengo pausua simplifikatu, 1 2, eta azkenik erroa bihurtu. 2 erro, 3 ber 1. Baina lehen esan dugun bezala, errotzailea 2 denean ez dugu idazten, errokarratua dalako. Beraz, erro 3.